Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, gaur astelena da, zerua ilun dago, zaparrada mardulak ikusiko ditugu hemenka eta martxoak 11 da. Gaur giroa nahiko tristea da. 20 urte, 2 hamarkada, bete dira Madrilgo martxoaren 11ko atentatuetatik. Europa jo duen eraso jihadista gogorrenetik. Egun iluna beraz egutegian. Atentatu horiek guztiz aldatu zuten Espainiako testuinguru politiko eta soziala. Erasoak, hauteskundeak, gezurrak, edabideak eta Al-Qaeda, Angel Berrueta eta Kontxi Santxiz. Guztiak aipatuko ditugu. 20. urteurraren harira prestatu dugun erreportajean. Esango du historiak epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak espetxetan naiz egadetan ustekabeko tiroketetan eraitziak eroriak minak ez aldu mine materik nori egiten dio kalterik Aritzaren memoria Mendira eraman zaitu Baina kontu alaiagoak ere landuko ditugu. Kolonbiatik iritsi berri den gonbidatu bat izango dugu gaur gurean, Nelson Calderon ipuin kontalaria. Aste hauetan Euskal Herriko hainbat herritan ospatzen ari den Agozagon jaialdiko gonbidatuetako bat da. Eta egunean behineko 5. urteurrena ere ospatu behar dugu. Hainbeste tentsio sortzen dituen jolasaren sorrera ospatu beharko dugu. Gero partidatxo bat, June? Ba, igual bai, ez? Orduan, goazen efemerideak errepasatzera. Bada ezpada ere, badakizue, pertsona famatuen adinagatik galdetzen dutela askotan eta ez da erraza izaten. Esango nuke. It's alright, and we'll carry it on. And you know, it's your birthday. Every word, and we're singing along. Over and over, I can only scream so loud, but you ignore me. Bagoazen musikariekin, gaurko egunez jaiozen Nina Hagen, jaiotzez Kazarina Hagen, 1955. Nina abeslari eta aktore alemaniarra da, alemaniar punkaren ama bitxia ez izenez ezaguna. 1970ean egin zen ezaguna, punka eta New Deutsche Welle mugimenduen baitan, baina urrengo hamarkadetan ospetsu izaten jarraitu zuen. Angela Merkelek bere kargua utzi zuenean, 16 urteren ostean, Ninaren abesti bat aukeratu zuen agurrek italdirako. Goazen ba punk gehiagorekin. Tira, pop punkarekin hobe esan da. Gaurko egunez jaio baitzen Joel Madden, Good Charlotte taldeko abeslaria. 45 urte betetzen ditu gaur. Zorionak Joel. Eta gaurko egunez jaio zen Benny Madden, Good Charlotte taldeko gitar jolea, eta Joelen anai bikia. 45 urte betetzen ditu gaur. Zorionak Benny. Zorionak bidei orduan. That's what I'm told, but everything it all just feels the same. At my high school, it felt more to me like a jail cell, a penitentiary. My time spent there, it only made me sick. And I don't ever want to be like you. I don't want to do the things you do. I'm never gonna hear the words you say. And I don't ever wanna be you. Just like you. Oh, what I'm saying is this is the anthem. Throw all your hands up, you. Don't wanna be you. Jarraitu ezagun eta oraingoan aktoreekin. Gaurko egunez jaio ziren Carlos Larrañaga, kataluniar aktorea, Fernando Guillén Cuervo, kataluniar aktorea, edo Johnny Knoxville, estatubatuar aktore, komediante, ekoizle, gidoigile eta telebista aurkezlea.
Eta gaurko egunez jaio zen Jodie Comer, aktore britainiarra, 31 urte egingo ditu gaur. Bilanel hiltzailearen rolean aritu zen, hain gustuko dugun Killing Eve saioan, telesailean, eta aktore onenaren British Academy Television saria eraman zuen. Eta sari ugari jaso zituen, tartean Tony sari bat Prima Facie antzezlanarengatik. Prima Facie Suzy Millerren emakume bakarreko antzezlana da. Protagonista Tessa da, defentsa kriminaleko abokatua. Tessak sexu eraso bat jasaten du, eta horren ondorioz sistema juridikoari buruzko ikuspuntua aldatu egingo zaio. Oso gomendagarria. Ziren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan. Eta noski, aktoreak aipatuta ezin aipatu gabe utzi Hollywoodeko gau handia, Oscarren gaua. Bart, gu goxo-goxolo geundela ospatu dute Zinemaren Akademiaren sari banaketa. Oppenheimerrek, Christopher Nolan zinemagileak Robert Oppenheimer estatubatuar fisikariari egindako erretratuak irabazi ditu sari gehien. Zero sorpresa, 7 galardo eskuratu ditu. Christopher Nolanek lehenengoz jaso du zuzendari onenaren Oscar saria 8 izendapenen ondoren. Eta Steven Spielbergen eskutik jaso du, haze ohorea. Barbik aldiz bakarra jaso du. Jatorrizko abesti onenaren saria, What Was I Made For, Billie Eilish eta Phineas O'Connellek egindakoa. Eta honekin, Billie Eilishek berak esan zuen bezala amaitutzat jotzen da Barbiren ibilbidea. Luze joan dira azkeneko hilabeteak pelikulan parte hartu dutenentzat. Haze mundu bira egin duten filma aurkezteko. Biba zuek, biba Billie, biba Barbie eta biba abesti zoragarri hau. I used to know, but I'm not sure now what I was made for. What was I made for? Taking a drive, I was an ideal, looked so alive. Turns out I'm not real, just something you paid for. Tamalez, Pablo Berger Bilbotarraren Robot Dreams filmak ez du lortu animaziozko pelikula honenaren saria. Azkenean The Boy and the Hero Miyazakiren filmak eramandu sari hori. Espero dugu behintzat Pablok gau politia bizi izana Dolby Theaterren aktore eta zuzendari artean. Eta espero dugu ajerik ez izatea. Zorionak Pablo, onaino iristea ere bada irabaztea. Baina badakizuen bezala, guri sari banaketetatik gehien gustatzen zaiguna eskermezuak izaten dira. Batzuk amatxo hori eskaintzen diote, beste batzuk senarrari eta askok aldarrikapen politikoak egiteko probesten dute unea. Horixe egin zuen Cillian Murphyk. Bomba atomikoa sortu zen gizonari buruzko pelikula bat egin genuen, eta zorionez edo zoritxarrez Oppenheimerren munduan bizi gara. Beraz, bakearen alde borrokatzen direnei eskaini nahiko nieke sari hau. Aupazu Cillian eta aupa bake gehiago guzti horiei. Oso trebezin gatzen hemen ezabatarri mundan Zubeterik gizon zaitzia Leki unia bestiak alizan itzen eriotza begi eta mizi ederreko baten amesten Oso trebezin gatzen hemen ezabatarri mundan Zubeterik gizon zaitzia Leki unia bestiak alizan itzen eriotza begi eta mizi ederreko baten amesten Goizonta palestinako herri txiki batetan hau batzitzen delarik bere aman besuetan Bindi hontako handiak irratatzen meio piantzen bat arnasa deretzege hela betia Ondeskatitxo gizazi zurean aiadoletan nulana hirik izatea hortak bizi Eta lotura egingo dugu gaztarekin, Save the Children gobernuzkanpoko erakundeak hortarezi duenez, itsas korridore baten bidez, gazara laguntza humanitarioa bidaltzeko planek eta airez gazara botatzen ari diren laguntza ez da irten bidea han harrapatuta dauden 100.000 pertsonentzat goze ziltzen ari dira. Eta gaur ikusiko dugu ea Open Arms itsasuntzia abiatzen den laguntzarekin. Atzo zen irtetekoa, baina gutxienez gaur arte atzeratu du gazarako irteera. 200 tona jaki eramango ditu bertara. Momentuz, Zipreko Larnaka portuan dago.
Hala ere, duela egun batzuk, Konstantino Konbos Zipreko atzerri ministroako hartarazi zuen inork ezin du esan, ez dela arazorik izango, gerra eremu batean mugitzen ari baikara. Ba, zorte hon, Open Armseko kide guztientzat. Ba, hoexek egun hauetako gertakariak orain saioari hasiera eman beharko diogu, dakizan bezala gure maite dutak zuekin elkarbanatzen. Esan bezala, egunean behin aplikazioaren sortzaile den Codesyntax enpresako Josu Azpilagarekin hitz egingo dugu. Haiek galderak egiten dizkigute, beraz zuek galderarik izan ezkero, idatzi txatean lasai, gaur guk egingo diogu azterketatxoa. Duela 20 urteko martxoak 11 eta horrengo 88 orduak izango ditugu aztergai. Telesai eta pelikulen gomendioak egingo ditugu. Oscar sarien giroan murgilduta bai gaude zeharo. Eta Nelson Calderon izango dugu gurean, beraz gaurko kafea izan dadila kafe kolombiarra mesedez. Eta zuek, zer kontatuko diguzue? Ba, gauza asko ziur nago, txatetik. Gaur, martxoak 11 ditu. Euria, ari du, astelena da, eta gu pixka bat triste gaude. Baina zuekin asko zabeto ongo gara. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin, June Romatet Ibarguren. Egunon. Romatete? Ez, Romatet. Bale. Zein ditu zizun Romatete? Bueno, Romatete, Tomatete, Romanet, denetik ditu diateo, beraz. Duela gutxi entzun dion norbaitinik. Eta ni goi hori ez eizarandia nauzue, hementxe Junerekin goixo kolakau hartzen. Esan bezala egunon guztioi, bai, esan dugu giroa nahiko triste dagoela, ilun dagoela, euria han hemenka Euskal Herriko txoko askotan, baina kafearekin beti askoz zoriontsuago izaten gara. Beraz ongi etorri guztioi, bigarren kafera 7 eta 52 saioa du honek, aipatu bezala martxoak 11, goizak 10 eta 19, gu hementxe bikotea osatuta buruz burukoan, segulako nor gehiagokan, June Romatet eta Goiuri ez eiza, baina ondo, Nor gehiagokan erituko gea? O batea? Elkarrekin, vale. beti elkarrekin. Vale. Been moving close to the edge, still be looking my best. I stay on the beat, you can count on me. I am missing. Eta bide batez, hemendik agurtu beharko dugu Gorka idatzi digulako ospitaletik ari dela bigarren kafea entzuten. Gorka, espero dugu
ondo egotea, azkar sendatzea eta azkar joatea etxera, ospitalean egotea ez baita oso divertigarria izaten, beraz, zuretzat mimo esarka da eta animo guztiak. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. Eta bai, Dance the Night Away entzuten ari gara. Barbie pelikulako soinu bandakoa. Dua Liparen ahotik, ze Oppenheimer eta Barbieren arteko norgehiagokan, hori bai norgehiagoka izan dela, gu beti Barbieren alde. Safe, don't you know about me? I could dance, I could dance, I could dance. Even when the tears are flowing, the diamonds on my face. Eta zer maite du gure Barbie eskubaloi jokalariak? Bueno, ja jokalaria. Gure Barbie argazkilariak? Bale, hori Bai, bale. Barbie argazkilari, zer maite duzuzuk? Ba, ekarri ditut bi maite dut. Lehenengoa, motz eta esaldi batean laburtzen da, maite dut ibilbideen zuzenekoa. Oi, hartzunen egon zinen ibilbide entzuten? Bai, hori hartzunen izan nintzen, eta benetan, eskeni uste horrekin dena esaten dela, ibilbideen zuzenekoetan egon den orok esan dezakela zuzeneko oso polita dukatela, oso ondo landutakoa, ez bakarrik soinu aldetik, irudiak ere eta argiekin jokoatzen duten horrek badauka eta ibilbideen zuzenekoak oso politak dira, jende bastante elkartu ginenan, eta hoxe. Eta bigarren maite duta daukadana, bueno, nik asteburu honetan horeretan eduki dugu antolatuta larun bate osoan zehar, pixkat egun feminista edo deitu diogun hori, martxoak 8 arira, larun bat aprobetxatu dugu eta hitzalditxoren bat, bertso saio feminista, gauean pintxada ere bakarrik emakume sortzaileen abestiekin, eta egun horretan zehar eduki genuen hitzalditxo bat izan zen genero disidentziaren inguruko hitzaldia, eta ez dakit zer neukan nik buruan bertara jo nintzenean, edo, neukan idea bat, etzena izan espero nuena, eta atera nintzen oso pozik. Egia da, hitzaldia mistoa zela, baina bertan ginenak emakumeak ginela gehiengoan, eta mutil bat gerturatu zela benetan esan zigun, berak galdetu zigun, lehenengo pertsona bera izan zen galdetzenea mistoa zen, berak bertara joan nahi zuelako. Eta bai, izan zen oso gune erosoa, oso gai ezberdinak jorratu ziena genero disidentziaren inguran, eta maite ditut horrelako eremuak ze benetan gozada bada jende ezberdinagatik ikastea. Ez da inorreturriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora daramadan hemen. Ez da inorreturriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora daramadan hemen. Guztiz ados nago Juneren bi maite dutekin, elkarbanatzen ditut, zure maite dutak, eta hemen txatean jarri dute, ara, June kontzertu zalea da. Bai, esan genezake bai, ez? Bai, tartea dagonean kontzertuak nik uste deni gustatzen zaigula, eta gustatzen zaigun talde bat ikustea zuzenean. Vale, gure Barbie argazkilari bada Barbie kontzertu zale. Hementxe Gorkaren maite duta, nire maite duta da Osakidetza euskaraz. Larun batetik ospitalean nago eta ze politia den hemen euskera entzutea. Gora. Gora Osakidetza, gora euskera eta gora zu Gorka. Animo. Nire maite duta kontatuko dizut June. A ber, kontatu Barbie kontzejala. Barbie politikari naiz. Bai, Barbie zinegotzi. Barbie zinegotzi, gustatzen zait. Nahiago, Barbie lehendakari gehiago gustatzen zait. Bale, Barbie lehendakari. Bale, Barbie lehendakari. Barbie lehendakari honek kontatu behar dizu, maite duela aurreiritziak eztanda egiten diotenean aurpegian. Larun batean gertatu zitzaidan, parrandatxoa egin nuen, zitutukatuko June. Parrandan aritu nintzen, eta etxera hueltan, kuadriako
lagun bat etxera zigoala, eta esan nion, bueno, Maialen, zurekin joango naiz, zure etxe atariraino, ze ikusi genuen, bere etxe aurreko bankuetan, 2 pertsona zeudela droga kontsumitzen. Eta itxura nahiko kaskarrarekin. 2 gizon ziren, esan bezala droga kontsumitzen ari ziren hor begibistan, eta bueno, esan nuen, Maialen, zurekin joango naiz, zure etxeko atariraino bada espada ere, ez? Ez zaitezen joan zu bakarrik emakumea etxeraino 2 gizon aurrean, eta bueno, bada espada ere. Eta orduan, joan nintzen, berarekin, esan bezala, etxeko atariraino, 2 gizon horiengatik. Ez dakit, berandu zelako edo etzegoelako argia nahikorik plazan, ez, zen 2 gizon horiengatik. Eta utzi nuen etxean, sartu zen, eta buelta eman nuen, eta klaro, hemen 2 zaretenean, arazoa dago, batek bestea laguntzen duela portalera, baina gero bakarrik egin behar duela buelta etxera. Eta orduan ni, buelta eman nuen, eta 2 gizon horietako bat gerturatu zitzaidan. Eta ziren esan nuen, nahi ama. Orain zer egin behar dut, ze bakarrik nago. Eta esan zidan, aizu, ondo, laguna etxeraino laguntzarena, osea, oso detai polikia iruditu zaite, horrela, hotxa zeukar horrela, egia ze polikia, lagundu diozula etxeraino, inbehar da, gauetan daulako kinberdia. Eta, kriston detaia iruditu zait. Eta ni barruti pentsatzez, ne harten, jakingo bazenu, zuregatik edo zuk sortutako beldurrak edo kezkak eraginda lagundu dio dala etxea, eta besteak jarraitzen zuen. Kriston detaia, oso ondo, oso polikia iruditu zait. Nik lehen Donostin bizinitzen, eta Donostin bizinitzenen taberna bat badagoan, izena, eta esan zidan, baina zitut esango, eta tabernako etxeko Andrea, tabernatik 1 metrota bizia, baina nik bazpare gauero, tabernatik etxea laundu iten nion, bazpare gauero. Pentsatu non. Gauero tabernan, Emakumeko txaua, eta emakumeko txaua, gauero zoaguantatzen. Eta orduan, hoi inin behar data, eskertza izute, ze oso detaile polikia iruditu zaite hor zure laune etxeaino launtzea, eta nik, bale, bueno, guain nik, barko tetxea eta, bai, bale, agor. Eta izan zen, azteko kriston, gero barre algaraka igo nintzen igo gaioan etxeraino, egoera surrealista iruditu zitzai dalako. Baina bestetik, aurre iritzi hori ez, nik ikusi nituen 2 gizon, ikusi nituen droga kontsumitzen, ikusi nuen itxuraz, arraro xamarrak zirela, eta pentsatu nuen arrisku bat zegoela hor. Nire lagunarentzat, emakumea, gaztea, eta pentsatu nuen arriskua zegoela, eta horre etzi hori, aurpegian lertu zitzaidan, ze beldurra zen bai arriskua, baino 2 gizon horiek ez zeukaten asmorik, ezer txarra egiteko asmorik, eta, oin ere maite duta, ze sekulako grazia egin zidan, eta hau pasuk gizon ezagin dola izan duzu, baino jarraitu horrela. Eta hementxe datoz, atetik sartzen, gure hurrengo gonbidatuak. Emaiozu 2. aukera bat egunari. Naiz irratian, 2. kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1.
Bortziriak 103.1. Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. Udaberri eternaleko aran batean jaio zen Nelson Calderon. Handez inguratuta, familia ugariko kidea, historia kontatzeko lanpetu zeuden bi gurasorekin, eta animatzen ez ziren 8 anai-arrebekin. Utxune horren aurrean, Nelsonek hitza hartu zuen eta familiaren kontalari ofizial bihurtu zen. Baina etxe hura hasiera besterik etzen izan. Handik aurrera, ipuinak eraman zituelako eskolara, kaleetara, unibertsitatera. Handik urte batzuetara, Espainiara joan zen arkitekturan gradua ondoko ikasketak egitera, baina barne borroka askoren ondoren, hitzak erabat bere egin zituen, eta arkitektura alde batera utzi eta historiak idazteko eta kontatzeko arte zar eta mirasgarriarekin jarraitzea erabaki zuen. Bere historiak Kolonbiaz gain, Argentinara, Txilera, Uruguai, Paraguai, Peru, Mexiko, Suitza, Grezia, Frantzia, Hungaria, Austria, Norvegia, Maroko, leku askotara eraman ditu. Eta nola ez, baita, gurera ere, Euskal Herrira ere. Hemen dugu gurean, ahoz-aho ahozkotasunaren nazioarteko jaialdian parte hartzera etorri da, eta guk ez genuen aukera galdu nahi. Kolonbiatik etorritako ipuin kontalari bat bigarren kafera ekarri behar genuen, bai, ala bai. Baina ez bakarrik etorri, Hemen ona etortzen diren ipuin kontalari guztiak bezala, Mai Gorostiagaren eskutik sartu da gure estudiora. Egunon, Mai Gorostiaga? Egunon, bai, ze usai, kafe kolombiarra daukagu gau, bigarren kafean. Egunon, Nelson. Buenos días. Buenos días. Imagino que te gustará el café. Bueno, sí, pero no soy muy cafetero para que veas, contradicciones. Pero ahora, cuando escribo lo tomo y como no he tomado mucho, me desplazo. Ez naiz oso kafezalea, baina orain idazten dudanean kafea hartzen dut, beraz nola ez dudan asko hartu, orain asko eragiten dit. Bueno, Mai, aurrekoan aipatzen genuen urtea abiadura azkarrean doala, ziztu bizian, eta bueno, joan zitzaigun urtarria, joan zitzaigun otsaila, eta martxoan gaude, eta horrek esan nahi du, aurrera doala ahozkotasunaren jaialdia, ahoz-aho aurrera doala, ja emanaldi pila bat, zenbatzen ere ez dakit, zenbat izan diren, ja emanaldi pila bat egin dituzue honezkero, eta bueno, orain baloratzeko errazagoa, ez da? Bai, gutxi gora bera Ekuadorren gabiltza, jaialdiaren erdia, bai egia da, bigarren partean igual saio gehiago daudela, ahozkotasunaren nazioarteko eguna dalako, topaketa, lehiaketaren finala, eta horrego ekintza berez izango direla bigarren partean, baina bai, ekintza ugari, publiko aldetik oso pozik gaude, arrakastatxua jendea gerturatzen ari da, bai umentzako saioetan, familiarrak oso politak izaten ari dira, eta helduek ari dira finkatzen, eta ez dakit zaletasun hori, etortzen dena errepikatzen dela, oso polita da, eta pixkanaka, ipuinen familia handitzen ari dela.
Horrela, gertatutako bitxikeriaren bat, kontatzerik bai. Bai daukat bat superpolita. Txaropita Galiziarra egon zangurekin, eta berak dauka liburu bat del kakao al txokolate. Ipuinak eta kondairak txokolotegi buruz. Eta, bueno, jarri ginen harremanetan Rafa Gortxategirekin, baina Rafa Obiedon jaialdi batean, eta, elkarrekin ez ziren ezagutu, eta iritsi zen korreoz ale bat, liburuaren ale bat, Rafari emateko, eta eman genuen, eta Rafa superpozik, eta atera genuen argazki bat, Rafa kontatzen badoka txokolatera batzuk Galiziarrak direla, hango potok edo txokolate iten zela aspaldin, goindara ez dakizen bat urte, eta, momentu magiko, nola, txokolatezko kondairen idatzeko liburu bat, eta txokolatera Galiziarrak elkarrekin daude Rafa kontatzen bere historiko, pasadizok eta anedota Rafa ipuin bat dale bai, gure Rafa Gortxategi, eta txaropita bai, superposik ere, ze loturak lortzen dituzte askotan historiok, ez? Bai, izugarrizkoak. Ze polita, Bai, oso. Lainotu didazu zerua, elurte zina inside neua, sandaliak ez dituzu kendu. Ni urduri nagoz, bai ezatu nizun bezala, urrezko kalabaza sarien ekitaldi hortara joatekoa naiz, Reservatu daukazu jalaukia, eta leku hon batean, izugarri politia izango da, gonbidatuak ja kontatuko digutena zoragarria. Kontalarien artean, irrikitan gaude, ez, ikusteko, hori ze proiekzioa, nola sortu askotasunetik beste arte disiplinetara eramateko lana, ez, eta oso kuriosoa, ukitu nahi dugu gaia. Nelsoni galderak egiten hasi beharko gara, ze hemen dugu, eta aprobetxatu behar dugu. Ze galdetuko diogu, Oiana? Begira, lehen justu esan du ez, Maik, ze lotura sortzen diren adibidez kasu hontan liburua, txokolatea, eta Nelson 2016an ere, hemen egon zan, Euskal Herrian, eta orduan nik galdetu nahiko niokeen lehenengo galdera horixe da, ez da? Nola ikusi duen 8 urte pasadira dagoeneko, nola ikusten duen jaialdia, zer aldatu da edo nola sentitu duen berak? Sí, hace 8 años estuve por aquí en Duela 8 urte hemendik egon nintzen, jaialdian baita ere, lehenengo aldiz. Experiencia muy bonita, inolvidable y esperientzia oso polita aztizina izan zen. Otra vez 8 años después y no de cualquier manera. Eta itzultzeko zortea dut. Venía yo que me recogió Mai. Gainera ez zein modutara. Iritsi nahi zenean, eta Mai Gorostiagak jaso nauenean, jaso naute segulako hortzadarrarekin. Pero mira, ya esto pinta, mira que... Y llego... Lehenengo hortzadarra ikusi nuen, eta pentsatu nuen, ja honek itxura hona du. También por la programación, una programación muy amplia, muy rica, con mucho narrador. Jaialdiak egitarau oso mardula du, jatorri anitzeko kontalariekin, Euskal Herriko kontalari askorekin. Atzean dagoen lan hori nabaria da. Trabajando y veo que el festival crece, que crece mucho. Ikusi dut jaialdia azten ari dela asko, azten ari dela eta osasuntxu dagoela, hemen esaten den bezera, oso osasuntxu dago. Hay que declararse, soy un zanahorio casi, ¿cierto? Muy sano, muy sano. Entonces lo veo muy bien y lo estoy disfrutando mucho. Gozatzen ari naiz? Anistasuna, ez, dauka jaialdi honek, nazioarteko artista mordoa etortzen da, eta segurazki horrek aberastu egiten du, horrelako jaialdi bat, baina ziur ere herrialdeen artean antzekotasunak ere badaudela. Ez dakit zer sentitzen duen Nelsone Kolombia eta Euskal Herriaren artean, konexioren bat baote dago. Sí, yo, por ejemplo, aquí en el País Vasco siento, Euskal Herrian, me recuerda mucho mi tierra y los Andes. Euskal Herriak eta Andeak, no va a ser creído, pero Andei gogorarazten dit Euskal Herriak. Los más grandes, se ven más grandes, pero ese color, ese colorido, ese verde, kolorea, esas montañas, berde hori, mendi horiek. Me recuerda mucho mi tierra. Bai, Euskal Herriak nere lurrak gogorarazten dit. Tiene el Pacífico, tiene el Amazonas, tiene paisaia asko daukagu Amazonia, daukagu Karibea, dauzkagu mendiak, baina ni mendiko zonalde batekoa naiz, eta orduan Euskal Herrira iristen naizenean,
a 8.000 kilómetros erroiekin de distancia o más. konektatzen dut. Y además también que compartimos esos seres míticos, en las montañas, la madre, bueno, no son los Izaki mismos, mitologikoak y no los ere conozco todos los del País elkarbanatzen Vasco, pero les ditugu. puedo mencionar del Colombia y usted mira, pues mira, ese es Ez ditut parecido a Euskal este de aquí del Herrikoa País Vasco. guztiak ezagutzen, baina badaude pertsonaia batzuk antzekotasunak dituztenak. El Moan de los Ríos, El patetarro. Patetarro. Bueno, hay un montón. Asko dira. Sola, había un montón de espantos ahí en la montaña. Entonces, me recuerda y pienso en mendian esto. bizi De hecho, diren alguna novela que he izaki leído, alguna horiek, escritora, hemengoak por ejemplo, gogorarazten Dolores didate. Redondo, que habla, que es policíaca, pero habla de Irakurri los ditut, adibidez espantos, Dolores Redondoren liburuak, seres mágicos de bueno, la montaña, y eso me novela recuerda beltza mucho a dira, mí baina agertzen también dira, Colombia, mitologiako y la zona de los izakiak, Andes, y la zona cafetera, que eta Kolonbian, tenemos todos esos mitos, zonalde horretan, kafearen zonalde horretan badaude horrelako y ese kondaira asko. respeto como a la montaña. Azkenean zenbat antzekotasun ere ditugun, ez, herrialdeen artean, eta oinarrian, ez, edo tradizioan ere zenbat gauza dauden. Eta bueno, Nelson hemen aritu da, sesio elebidunak egin ditu Ane Gebararekin batera, ez, eta orduan esperientzia bat izan du narratzaile euskaldun batekin. Nahiko nuke kontatzea pixka bat, nola izan den esperientzia hori, saio hoien berezitasunik edo. Bueno, esa experiencia está siendo Esperientzia hori zoragarri izaten ari da, oso politia. escuchar dos músicas, cierto? Bi musika elkartzea bezalakoa da, Es como si bi fuera hizkuntza un hizkuntza concierto. elkartzea. Kontzertu moduko bada. Partituras que se juntan, se Partiturak abrazan, dauzkagu, y lo más besarkatzen bonito es diren ver cómo lo partiturak. disfrutan también los niños. Nosotros Eta lo bereziki que politia da intentamos ikustea hacer en umeek la nola sesión disfrutatzen duten. fue hacer, empieza Ane con la lengua vasca, con su musicalidad. Saioaren hasieran los Ane niños hasten da, escuchándola, euskeraz, y luego entonces umeak ya bera habla entzuten, un poco de Colombia, eta gero ni sartzen naiz, eta Kolonbiari buruz hitz egiten diet. Hacemos el cambio ya de idioma, de narrador, y es muy bonito. Eta hor egiten dugu kontalari aldaketa eta hizkuntza aldaketa. Palabrita no la conocen, pero ahí está Ane para que al rescate. Umeak engantxatu egiten dira, hitzen bat ulertzen ez balin badute gaztelaniaz Anek azaltzen du. Bereziki animaliekin batzuetan gertatzen da, ez? Animali batzuen izenak ez dituztela ezagutzen. Baina Anek salbatzen nau. Y ha ido súper bien. Por ejemplo, la sesión que estuvimos estos días, que estaba abarrotada de niños y padres. Azken eguneko sesio hauek, ume eta guraso pila batekin, Yo miraba a Ane oso y a los politia izan niños da. cuando escuchaba, y era tan bonito ver ella contar ahí en lengua vasca, ¿cierto? En su idioma, como los niños escuchaban, y luego ya salía Ane kontatzen ari denean, bere hizkuntzan, eta umeak nola entzuten duten, bueno, umei begira egoten naiz, eta gero konexio hori nola egiten duten, bidaia moduko bat, Kolonbiara, oso esperientzia zoragarria. También en diferentes países en los que he estado, en la lista que leíste y que parecía que te cansabas. Pues en eso lo... Lehen irakurri duzun zerrenda horretan ematen zen nekatzen ari zinela, zerrenda hori irakurtzerakoan, bai, herrialde askotan egon naiz, kontalari lanetan, eta oso politia da. Y entonces las personas no entienden el idioma, pero se ríen a veces como a dos tiempos. Entonces se ríen cuando... Leku batzuetan historia kontatzen duzu, eta egianan, herrialde horretan ez dute hizkuntza ulertzen, baina ikusten duzu bi aldiz egiten dutela barre, entzuten dutenean, ulertzen dutenean, eta egia esan, zoragarria da. Eta Anerekin, are gehiago, ze pertsona ona eta kontalari ezin hobea da. Mai, kontatu digu Nelsonek kontzinela bere bila Romako zubiarekin, eta segurako harrera egin zeniola, zuretzat ere berezia izango da, ez? Nazioarteko jendea etortzen denean, eta zuk hartzea, ez? Hemen, torri erakutsiko dizut nire etxea, erakutsiko dizut nire jaialdia, eta bueno, hitz egingo dugu gure harreman hauetaz. Bai, askotan hoxe da nire jaialdia, ez? Off hori, atzean gertatzen den gauza guzti horiek, zenbat intrahistorioak edo daudela metahistorioak, ez? Jaialdi barruan, txokolatarena bezala, txakopitakin, edo hortzadarrarena, Iruñatik atera eta irurtzen aldean horrela izugarrizko polita zan, eta nik beti horrelako kasuetan esan, bai, eske galtzagorri ditugu, iratxok ditugu atzetik, eta igual hartzen da, como nire mobila, eta eskerrik asko galtzagorrik hau prestatzeagatik, horrelako sorpresa gertatzen direnean, pasaden urtean ebai
junginen txindokira, eta baserri batean dago eguzkilore batzuk, eta orduan berdina ez, kotxetik ikusi, bege, eskerrik asko galtzagorrek eguzkilore jartzagati baserrian, eta guazen, bena, dekorazioa prestatu horrengo herrian, eta bueno, sartzen dira, gure kultura oso polita da. Alde batetik guretzat, bidaiatzen dugu, beraien herrialdetara, beste alde batetik saiatzen ari gara, ez dakit, alfombra gorria jarri, eta beraiekin emozionatu eta erakutsi nolakoak garen. Vamos a sacar la arena para ganarnos para el rojo. En el barrio Palenquito, todos somos compañeros y vivimos del arroyo nosotros. Mai, opa dizugu Joan Dadila jaialdia orain arte joan den bezala, hau da, zoragarri. Geratzen dena Joan Dadila zoragarri, eta jarrai dezazula urte luzez jaialdi honi eutxiz, eta gonbidatu, naziarteko gonbidatuak, eta bertako gonbidatuak gurera ekartzen. Mila esker gonbidatuta zaudete denok, eta ja daude galtzagorri batzu zure aulkia prestatzen 23rako. Ondo, eskerrik asko, gracias Nelson. Muchas gracias a ustedes, un placer estar por aquí, una alegría. Plazerra gurea, eskerrik asko entzule, gurekin egoteagatik eta gurekin bidaiatzagatik, gaurko honetan Kolonbiara, baina badakizue hemen bigarren kafean, minuturo aldatzen joaten garela helmuga, eta orain Kolonbian egon garen bezala bihar agian Finlandiara joango gara Josu Iztuetarekin, etziagian joango gara Brasilera, Maialenteia biderekin, eta egunen batean flamenkoa dantzatzen ikusiko gaituzue Sevillan oianak ala behartuta. Ez litzateke gaixi hongo, Aurrera jarraitu behar dugu orain, Petrona Martinezen La vida vale la pena abestiko azkeneko minutorekin. Ya me duele la cintura que no puedo caminar. Ay, personita, la arena me va a matar. Ya me duele la cintura que no puedo caminar. Ay, personita, la arena me va a matar. Ya me duele la cintura que no puedo caminar. Ay, Petroneta, la arena me va a matar. Ya me duele la cintura que no puedo caminar. Ay, Petroneta, la arena me va a matar. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera munduan. Gauza batzuk aldatzen dira, baina beste asko ez. Eta aldatzen ez den gauza horietako bat da, astelenetan telesail eta pelikulak izaten ditugula izpide, baina gaur bereziki Bart, Oscar sariak banatu dituztelako, eta pixka bat horren inguruan aritzeko, Imanol González Gurrutxaga gonbidatu dugu gurera, gonbidatu edo behartu, bi hitzetako bat. Egunon, Imanol? Egunon, bai. Zer modu zaude? Ondo. Entzulek esango dute baino, gizon hau, azal kolore hori nondik atera du? Bueno, ez da enbeste nabaritzen, baina... Nabaritzen da, Imanol, nabaritzen da. Bazaude, azkeneko kolaborazioetatik gaurkora, alderatzen baditugu, zure azalaren kolorea aldatu da. Bueno, lanean ibili naiz atzerrian. Zuek pentsatze dezute oporretan ibili naizela, baina ez. Ez, badakigu lanean aritu zarela, eta guk lanean jarri bertzaitugu, zure iritzia jakin nahi dugulako, Oscar sariak banatu ziren. Ezagit zu gauez esna mantentzen den horietakoa zaren, Oskarrak ikusteko, lehen agian bai, orain ez? Nik bere garaien ikasketak Bartzelonan initun, eta bertan, unibertsitate bertan, atzoko egunez, ospatzen da festa nahiko garrantzitsu bat, eta bertan iten da... Oskarretako ekitaldian eskusakin mantentzen gea ez naik modu batea esan da ordu hortarte, eta gero ikusten dugu unibertsitateak denak batea. Hor ezkutatzen dana da esna mantentzen gehala festa tartetan. Alkohol bitarteen eta orduan, bueno... Festa dago eta aitzakia da Oskar sariak ikusi behar dituzuela, zinema ikasi duzuelako, baina benetan hor helburua da parranda. Bai, eta gaur egun ja heldu garen hontan
baina ezin ditugu olako askatasunak hartu. Batez ere hurrengo gunen lanea etortza tokatzen zaizunen, eta Oskarri buruz hitz egitea tokatzen zaizunen. Beraz, etzen dituen zuzenean ikusi, baina ikusi dituzu garaileak nortzuk izan diren. Bai. Gaueko uneak, sorpresaren bat? Guk aipatu dugu, zero sorpresa iruditu zaigu Oppenheimerrena. Bai, zero sorpresa, indignación total, baina bai, ez dakit, nik baneukan esperantza pixkat Past Livesek irabaziko zula, pelikula hoberena. Ez dakit, Oppenheimer nire gustatu zaite, baina ez zait iruditzen hainbesteko adanik, eta gaur egun, betidanik pixkat izan dira sariak oso marketing eta oso, pelikulai buruz hitzein baino, sozialki ze impactu eukidun. Eta bai iruditzen zait, marketing aldetik Oppenheimer eta Barbie eukiduten burruka hontan, esanguratsua dela, baten, Oppenheimer izatea saritutako kasu hontan Barbiekin alderatuta. Bueno, han agertu ziren, holtza gainera Reynolds ez, barkatu Ryanak nahasten ditut. Ryan Gosling eta Emily Blunt. Eta aipatu zuten, Barbenheimerren lehia hortxe amaitzen zela, ez? Biak egun berean, asteburu berean estrainatu ziren uztaian, Barbie eta Oppenheimer, Barbenheimer fenomenoa ez izen hori jarri zitzaion, eta pixka bat, beraien artean ere bake ituna sinatzeko elkarrekin holtza gainean ikusi genituen atzo, pixka bat zirikatzaile, ze esan zuen, Ryanek esan zuen, badakizu zergatik den Barbenheimer eta ez Open Barbie. Eta zer bat, pasatu dituzulako hilabete guzti hauek gure itzalean, Barbiren atzetik. Baina sari banaketan, ze gertatu da, ez soilik Oskarretan, Urrezko Globoetan eta beste hainbat sarietan irabazi duela argi eta garbi Oppenheimerrek. Bai, baina, ez dakit, egia da gero baita Christopher Nolanek eramantzula baita zuzendario beneran saria, da lehenengo aldia eramaten duela sari hori, eta, zentzu hortan, iruditzen zait gehiago dala Oppenheimer pelikulak eukidun zer esanagatik, eta Christopherrek eukidun ibilbide guzti honegatik, ez dala bakarrik pelikula hori premiatzen, baina horren atzen daun estrategia guztia eta esan nahi guztia, pixka giltzait, niretzako pixka pereza matet. Baina batzuetan aprobetxatzen dute, ez? Horrelako zerbait agian merezitako sari bat emateko agian Christopher Nolanek ez zuen Oppenheimerrengatik merezi zuzendari honenarena, baina bere ibilbidean merezi izan du aurrekoetan edo nahiko lan txukunak egin ditu zuzendari honenaren Oscar saria jasotzeko moduan, eta orduan aprobetxatzen dute pelikula hau aurretik aitortu etzaion sari hori emateko gertatu zen Leonardo DiCapriorekin okerrezoanago. Leonardo DiCaprio eterno nominado, ez? Beti izendatua eta iritsi zen uste dut The Revenant pelikularekin irabazi zuela eta askok ere berdin esaten zuten. Hemen saritu zaiona ez da soilik pelikula honetan egindako lana, baizik eta zenbat aldiz aurretik ere egon den, izendapen lortu dituen, eta pixkat aitortza modura. Bai, de hecho, atzo baita eramantzun Robert Downey Jr. Bai, hori ere aipatu nahi genuen. Bale. Ez, nik egia da olako pertsona hain ezagunek, hori, Christopher Nolan edo Downey Jr. olako, zinema industrian oso barrenatuta dauzkeun pertsonak irabazten dutenen Oskarba esate duzu, izango da bereien hirugarrena. Baina esango nuke Downey Jr.ere lehenengoa dela, behidatzen nahitu naiz eta printzipioz azaldu zait lehenengoa dela. Orduan momentu batzutan, harritzen dizue, esate duzu, honi ja ibilbide oso luze dauka. Baina igual askotan baita da, hori, eukidun ibilbideagatik eta esateko bida. Hemen daukezu zure rekonozimentua, hemendik aurrea nahi baldin badezu zerbait gehiagoin, zure esku dago, baina baitzet jakin zazula indezun guztia oso ondo daundala. Asko gustatu zitzaidan lehenera aipatu dugu, eskertzera igotzen direnean holtzara, mezu batzuk oso unkigarriak izaten dira, eta Robert Downey Jr.rena horietako bat izan zen, unkigarri alde batetik, barre egiteko ere aukera eman zuen, ze saria eskaini zion bere emazteari,
eta aipatu zuen, nire albaitariari, nire emazteari, ze horla katxorrito bat nintzela, hola, txakurkume bat nintzela hartu ninduen eta bizitzara ekarri ninduen. Bueno, horrekin erreferentzia egiten zion Robert Downey Jr. 80ko hamarkada amaieran, drogak direla, alkola dela, eta, zulo nahiko ilunean murgilduta igaro zituen urte horiek, eta, antza denez bere emazteak atera zuen zulo hortatik, eta berari eskerrak eman zizkion, baina eskertu zuen baita ere bere abokatua. Azkeneko 40 urtetan ere abokatua izan dena, pasa dituelako urte guzti hauek nik kartzelatik ateratzen saiatzen, bintzat lortu duela ez nik kartzelera eramatea, eta orduan eskertu egin zion, eta baita estilistari esan zuen, eskertu nahi dut baita nire estilistari, ze agian inorkeztio, beste inorkeztio eskertuko, beraz, politia da, ez? Ikustea bakoitzak zertarako aprobetxatzen zuen. Cillian Murphyk lehen esan dugu, baita bakearen alde borrokan ari diren guzti eskin nahi izan ziela. Horrelakoak egoten dira baita, eta une unkigarriak ikusteko aukera izan genuen atzo. Tartean, Messi txakurrarena, June. Bai, nik gaur goizean ikusi dut bideo bat sare sozialetan, eta egia da oso polita iruditu zaitela, azkenean, Messi txakurra bertan egotean nahi zuten, baina, txakur batentzat izan daiteke agobiantea edo horrelako toki batean jendea txaloka eta sala guztia soinua egiten entzutea, eta orduan egin zuten izan zen, ordu batzuk lehenago, bere reakzioak edo interakzioak izango liateken horiek, grabatu berekin, eta inguruan 10-15 bat pertsona eseri zituzten pixka bat disimulatzeko, eta irudia benten polita da. Oso polita da. Esan zuten aurretik hainbat txiste ere entzun nituen, ez? Egiten dute bazkari moduko bat Oskarraren aurreko egunean, edo 2 egun lehenago horrelako zerbait, eta Messi txakurra joan omentzen ara. Eta orduan beste pelikuletakoak esan zutela izu. Honek ez du balio. Txakurra ekartzen balin baduzu, botoak eskuratuko dituzu. Txakurra maitagarria da, eta mundu guztia maite bindu egingo da berarekin, eta orduan zuen pelikulak irabaziko dut. Orduan esan zuten, debakatu egingo ziotela Oscar sari banaketara joatea, beraz oso politia izan zen ikusi genuenean, neurri batzuk hartu zirela, txakurra zaintze aldera, eta gero bere irudiak ikusi genituela, beraz, hori gaueko beste uneetako bat, eta beste uneetako bat, Ryan Gosling Ken barruan zuela abesten, eta sekulako ikuskizuna egiten. Ze Barbie pelikulako izarretako bat, bera izan da. Ez solo Ken, baina gainean justu bi anekdota horiek batzen ditu Ryan Goslingen aktuazio horrek, ze esango nuke, aukerez doan hau, bere emanaldia, bintzat bere momentu horren, abestu ondoren, uste sartu zutela txakurran plano bat. Eta momentu hortan txakurra txalokazioan. Bai, prestatu zituzten hanka batzuk bezala, eta txalo bestela egite zuen, bai. Eta la Sociedad de la Nieve zer, saririk gabe etxera? Ja, a ber, nik banekien ez zula ezer eramango. Egia da, haitu nintzen pixkat hori, repaso bat iken zenek eramantzun eta ze saiek eramantzuten da bar. Nahiak gehien harritu zitena, beti esateuna, sorpresa gabe, baina harritu ziten pixkat Godzillak eraman izana, Godzilla uste zala, Godzilla versus no seke, eramantzun efektun saria. Banekin, la Sociedad de la Nieve etzula eramango, ze badakit, duda daukat, a ber, nominatu da zeon, baina efektu bastante xume zeuzken, eta es lo que, olako pelikuloi batek, dena pelikula guztia praktikamente efektu diena, ez da harritzen. A ber, la Sociedad de la Nievek 12 Goya sari jaso zituen Goya sarietan, beraz, ez dut uste sari gozez geratu denik Baiona eta lantaldea, baina bai, saririk gabe geratu zen, eta lehen aipatu dugun bezala, saririk gabe Bilboko gure zuzendaria, Robot Dreamseko zuzendaria, ze esan dugu, ez zuela saririk irabazi azkenean, baina pena bada, ilusioa egingo liguke, Robot Dreamsek irabazi izan balu, baina eta zer pasatzen, badakigu Miyazaki dela, eta Miyazakiren aurka ezin dela animaziozko pelikula batean, zaila dela irabaztea, ezta? Bai, eta guantxe behiratuet, eta ez, efektu visualak ez zeon nominatuta Sociedad de la Nieve, baina nere buruan bazeon, eta bihotzean bai. Bihotzean ere bai, zepolita hori.
Imanol González Gurrutxaga, eskerrik asko gurera etortzagatik, errepaso azkarra egitera. Eskerrik asko zuei. Zu baitzarela ken. Zertzara gehiago, ken edo alan? Ostra, galdera ona. Nik uste dut, guazen poetiko bukatza, nik uste dut gizon guztiek dugula ken eta alan zatitxo bat. Osondo, Imanol González Gurrutxaga, eskerrik asko zure hausnarketa honengatik, baina goizeko 11ak dira puntu-puntuan, eta Naiz Irratiko estudio zentraletara joan behar dugu, azken ordua ezagutzera, gure ken kazetariarekin. Egunon, oinat zaizburu. Ken kazetaria. Baina, bueno, zango dugu kasunetan Palestinan Ramadan hilabete sakratu hasi dela, musulman guztientzat dakizunez, bake eta gogoetako garaia dela, baina kasunetan Israelgo genozidioak ez duela etenik, bai erasoaldiak, hilketa, genozidioak eta goseak bere horretan jarraitzen dutelako Gazan, eta Israelek okupatutako Zisjordanian eta Jerusalen ekialdean ere indarkeria gogortzen ari da. Gogoratu, 31.000 hildako direla Gazan, 72.000 eta 500 zauritu baino gehiago duela 5 hilabete Israelen kontrako Israelen erasoaldia hasi zenetik hori dio osasun ministeritza palestinarrak asko direla aurrak eta hilik gutxienez goseak jota 25 pertsona hil direla. Katarreko, Egiptoko eta Ameriketako estatu batuetako bitartekariekin zenbait astez negoziatu arren ez da azkenean suetenik izan. Ramadamaren hasieran bereziki Israelek behin betiko suetenik ez duelako nahi eta Hamasek ez ziolako oniritzia eman 40 eguneko etenaldiari negoziazio mahaiko azken zirriborroa irakurrita. Muturreko gozea zabaltzen ari da beraz, Gazako familia prestatzen ari dira duten guztiarekin lehenengo iftarra alegia baraboaldiaren osteko lehen afaria ospatzeko, baina elikagai behar handia dute eta etengabeak dira Israelen bombardaketak. Elikagai eskasiari aurre egiteko, Israelek laguntza humanitarioaren sarrera galarazten duen enean, aurpegi garbiketa edo Ameriketako estatu batuakek egiten duena, berez egin dezakena baino askoz gutxiago itsasontzi bat bidali duelako Gazako kostarantz behin-behineko portu bat jarri eta hornidura hortik banatzeko, baina ez dio bere aliatu nagusi den Israeli inolako belarri tira zokorik ematen. Israelgo poliziak bestalde galarazi egin die bart ehunka gazteri Jerusalem ekialdean okupatutako meskiten zabalgunean sartzea Ramadamaren lehen eguneko otoitzak egiteko. Donzeranka lagun elkartu dira Al-Aqsa meskita sakratuan otoitz egiteko, baina poliziak kolpeka atera ditu eta jokabide horrek ez du bat egiten Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak hitz emandakoarekin. Ramadamean kultu askatasuna bermatuko zuela esan zuelako eta esandakoa berriz ere esaten duenaren kontrako egiten diarduelako Israelek. Bueno, esan bestalde Frantses estatuan, eutanasia aipatu gabe Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak hiltzeko laguntza bermatuko duen legea onartu nahi duela esan du 2017an agindu zuen lege hau eta adinekoen 180 dirudi eutanasiarekin ados dagoela estatu frantsesean, nahiago izan du ordea hiltzeko laguntza bezala aurkeztu aipatzen ari garen legea. Macronek Liberazion eta La Croix aldizkariei eskaini dio elkarrizketa igande honetan, datozen asteetan nahi duela onartuta egotea aipatu lege esan du, gaur egun Frantziar asko Belgikara joaten dira eutanasia jasotzera. Estatu kontseilura igarriko du legea eta ondoren 8 bat egunetan ministroen kontseiluak onartuko du. Maiatzean, kamera legegileetatik pasatuko da eta udara bueltan sartzeko indarrean sartzea nahi du legea. Argitu duenez Macronek hiltzera lagunduko du beti ere neurri eta baldintza batzuekin. Egoera txarrean atzera egiterik ez duten gaixotasun kasuetan edota giza duintasuna bere ere galduta dagoenean irizpide zorrotzekin. Neurri horiek beraz elizioak nahi dituenak martxan jarri. Bueno, Goiuri eta lagunok honaxe kontatzeko genizuena, gero 12etan itzuliko gara kontu gehiagorekin. Eskerrik asko oinatz, guk aurrera egingo dugu egunean behineko partidatxo batekin. Egunero esnatu, prestatu eta lanerako edota eskolarako bidea hartzen dugu. Eguna bertan pasa eta gero etxera iristen gara. Batzuek haien kirol entrenamendu, klase extra edota enkarguak egiten dituzte. Beste batzuk afaria prestatzen jartzen dira. Eta konturatzerako afalduta eta ohean sartuta izaten dira.
hori denaren ostean berriro berdin hasten da eguna. Errutina jarraitzen dugu egunero. Eta hemen monotoniaren jarraitzaile berriz ere. Baina duela 5 urte, Euskal Herritar askoren errutinan aldaketa txikitxo bat eman zen. Bakoitzari hoberen zetorkion unean, pare bat minutuz ingurua gelditzen zen. Eta urduritasun puntu batekin bakoitzak bere mugikorrean gertatzen zena bakarrik izaten zuen buruan. Azkar batean gai ezberdinak pasatzen zitzaizkion burutik, zela matematikak, hitz gurutzatuak, Euskal Herriko mapa edota Eurovision. Bost urte igaro dira lehen aldiz Euskaldun asko haien mugikorrean egunean behin aplikazioa instalatu zutenetik. Egunero minutu gutxiko tartean, gai ezberdinak lantzen dira mugikor askotan. Baina nolatan hasi zen aplikazio honen sorkuntza. Eta gaur egun zenbat erabiltzaile daude. Honen inguruan hitz egitera etorri da gaur kode sintaxeko sortzaileetako bat. Kaixo, egunon, Josu Gazpillaga. Kaixo, egunon. Bueno, lehenik eta behin 5 urte bete dira beraz zorionak. Eman behar pentsatu. Eskerrik asko. 5 urte asko da, aplikazioen munduan eta internet munduan orokorrean, baina mugikorretako aplikazioen inguruan 5 urte bada zerbait bai. Bai, eta, horren arira galdetu nahi nizun, ospeakizunen bat edo egin duzu, ospatu duzu egunean behin 5. urte hurren hau? Aurreko astea izan da justu pixkat berezia, 5 urte, baina justu hasi izan martxoaren 4 batean, duela 5 urte. Lehenengo 2 aste egin genituen barruan, gure lankideen artean eta gauza probatzen. Eta, 5 urte behanduago, egun berdinean hasi izan astea, eta aurreko astea pixkat aste berezi egin dugu, galderak eta pixkat baita ere autorreferenteak egin ditugu, normalean baino gehiago, egunen bimeraren inguruan eta hola. Eta saria ere apur bat diferentea izan da. Normalean banatzen dugu irabazlearentzat eta zozketa bidez beste zerbait, eta oraingoan banatu ditugu 50 zozketaz eta 50 lehengoak eraman dute, propio zaldieroak diseinatu digun kamiseta bat. Oantxe publikatuko dugu 100 irabazleen zerrenda. Beraz denak adi, honenik zerrendan zaudeten eta... Hori da, lehengo 50 seguru dira, eta beste 50 oraintxe publikatuko ditugu, eta eurek ere jasoko dute SMS bat. Ados, beraz, adi... Zozketaz, saritu izan direla esan ez. Honek aserreak sortuko ditu. Zenik badakit bulego askotan lantaldean eta aritzen direla, ez? Elkar mokoka, nik gaur 8koa, nik 10koa, nik ze mantxoa zaren, eta zuk nola egiten dituzuna hain azkar, guain sariekin ere, zuri tokatu zaizu, ez duzu merezi horrelakoak ere, egongo dira. Horrelakoak izango dira. Pentsatu gendun, azkenean jendeak taldeetan jokatzen du, eta pentsatu gendun talde bakoitzeko sari bat ematea dola, baina, asko dira, eta ez zigun ematen. Eta hortik sortu da, kamiseten kontua, eta a ver, nola, daukaten amintet estimatuko dute, pentsatzen dut, eta Bai, noski. Bai, hori noski. Ondo egiela. Josu, aipatu duzu, hasiera batean beraz, publikatu baino lehen, egin zen utela zuen artean froga, baina oraindik pixkat hasierarago joango gara. Nola sortzen da egunean behin, nola okurritzen zaizue, aplikazio bat aterako dugu, jendeak egunero olasteko eta euskaraz izango dena. Bai, guk enpresan, interneteko garapenak eta aplikazioak eta olako gauzak egiten ditugu, eta beti daukau nolabait txip hori piztuta ez, modan dagoen edo pixkat indarra hartzen ari den aplikazioak edo gauzak nola ekarri ditzazkegun euskararen mundura. Pixkat gure egiteko bat ere bada hori, eta badukagu barruan ere nolako dinamika bat, olako ikerketak txoak eta egiten ditugu, eta horietetik zer ekarri genezaken. Eta duela 5-6 urte edo, bazeuden bastante indarrean trivial estiloko jokoa, inglesez da hola. Eta, egin gendun guk haiek euskarara ekartzeko esperientzia txiki bat, Tribual izeneko beste aplikazio batekin. Sortu genituen galdera mordo bat, eta aplikazioa publikatu genduen, eta, egin zuen bere bidetxoa, baina ez zuen arrakasta hondirik izan, garbi izateko. Eta, baina, bigarren buelta bat egin nahi genduen, eta idea hartatik tiraka okortu zitzaigun egunean behin. Ze Tribual eta beste aplikazio hauek ere danak dira nahi beste jokatzeko aukera ematen zituen aplikazioak. Jendeak normalean egiten du sartu,
egun batzutan eta atrakoia hartu, eta gero utzi ez jokatzeari. Eta beste batzuk aldiz ziren denbora errealean jokalari mordo bat jokoan jartzen zituzten jokoak gazteleraz eta horra. Eta guk hori, hortik tiraka eta buruari buelta batzuk eman ez eta okortu zeigun, guk aldi berean euskaldun asko jokoan jartzeko ahalmenik ez daukagu, edo ez dugu izango. Eta jendea sartu eta jokatzen ordu erdi pasa eta gero aspertuta ustea ere etzaigu interesatzen, eta orduan hortiko kortu zitzaigun egunean behin bakarrik jokatzeko aukera ematearen muga. Hori izan zen, nolabait gure barruan sortu ondoen ez da eta hortik sortu zen. Bai, gero izena eta dana sortu da hortik. Nik aitortu berri zuet, izan nintzela, adikzioa izan zuen pertsona horietako bat, Q12 jokora ingantxatuta egon nintzen horietako bat, gauero 10 konektatu behar ginen, zuzenean, aurkezle batekin, galderak erantzuteko, eta segulako frustrazioak izaten genituen, ze pixukidek jolasten genuen, eta zuzen, nola, denak ordu berean izan behar zuen, askotan ez zuen funtzionatzen aplikazioak. Bat, beti beranduago eta horrelakoak izaten genituen, eta gure artean asartu egiten ginen, zure mogikorrean azkarrago doa, nerea ez zait konektatzen, eta aserre asko sortu zituen, Q12 oinarrian zegoen estatuetetako HQ Trivia, antzeko beste aplikazio bat, eta 100.000 lagun konektatzen ziren, gabeko ez da izorrotan zan estatu batuetan, eta Asian da ere, omen daude, Txinan eta olakoak aplikazioak, eta 100.000 lagun batera jokatzen, eta guk ere pentsatu guen, nengo du hori euskaraz, eta entzatu, garestia da gainera teknologia hori, aldi berean jende asko konektatzeko eta kapazitatea desentea behar da, eta diru desentea behar da. Eta ez genuen ikusten gainera zeratik mugatu, gabeko 10. Eta hortik sortu zen. Horrek daka diferentzia bat, eta da, gabeko 10etan dena jartzen bali dituzu jokoan, 10 galdera nahikoa dira. Guztiari galdera igualak ematen dizkiozu. Eta guk esaten dut, bakoitza jokatu bezala nahi denean, baina orduan galdera diferenteak izan behar dira. Eta hori izan da erronka teknologikoa, 10 galdera igualak ezin diozkiotzu guman mundu guztiari, bestela zure aldamenekoa jokatzen dute, gero zuk iguala egiten duzu. Horrek ez du balio. Hortik dator egunan behin, bakoitzak nahi duenean jokatzeko aukera, baina orduan galderak, milaka galdera sortu dara zentu. Hori ere galdetu nahi nintzen, milaka galdera dira, egunero bakoitzak bere momentutxoa harrapatzen du jolasteko, nola sortzen dira galdera guztia joek, edo ze tamainako zakua da zuek? Momentu enten ez dakit 100.000 edo olakon bat egongo dira galderak sortuta. Etengabe ari gara sortzen, etengabe. Sprint batzuk eta sortzen ditugu galdera berriak. Galdera sortzen ditugu enpresa informatikoa gara eta galdera sortzen ditugu programa informatiko bidez. Denak dira patroi berdinekoa, fijatzen baldin mazarete egunean behin, daude sortak, eta sorta bateko galderak sortzen ditugu programa baten bidez. Programatxo bat egiten dugu sorta bat sortzeko. Eta adibide baten bateko, euskarazko Wikipediari galdetzen diogu, emaizkidatzu Wikipedia, euskarazko libururen bat argitaratu duten 200 idazleren izenak, jaioterriak eta informatua diren adinak, noiz jaio ziren. Eta orduan, datu horiek jasotzen ditugu programa bidez, eta horietatik sortzen ditugu galderak. Horran sorta bakoitza esan dezagun da programatxo bat. Eta, galderak hori, pixkanak aldatzen joan dira, eta gai ezberdinak lantzen, baina aurreko astean egin zen duten, hori, zuen inguruko galderak ziren, eta galdera bat izan zen, zein galdera mota izan den gorrotatuena. Eta, erantzuna ematen duenez Eurovision zen, zein unetan sartzen da Eurovision gaia egunean behin aplikazioan. Bakoitza bere frikiak bizi duzta. Eta gure enpresan ere badaude friki bereziak, eta Eurovisioneko Wikipedian badago zerrenda bat, Eurovisioneko irabazleekin, eta handik sorta bada. Eta gero nola gorrotua piztu duen, eta zer esana eman duen, mantendu indugu. Denbora hauetan guztian, pixkat zarata pixkat eta ateratzeko, eta parre pixkat egiteko. Ez dakit gorroto garriana izan da, hori garrien duen erantzun bezala, baina egia da kexa desente jasatzen ditugula. Galdera horrekin. Ni adinarekin konturatu naiz, Euskaldunak oso, ez dakit, itxuraz eta oso sasoitxu mantentzen garela adinarekin, ez? Beti galdera tokatzen zaidenean zenbat urte ditu ez dakit zeinek, beti esaten dut 52 eta ez, 57 ditutoniko, horrelakoak, beraz, ni konturatu naiz Euskaldunok nahiko gazte mantentzen garela.
Claro, nik horren... Adina galdetzen digu noietako batek, esate zidan nengo batean, berak ez duela jokatzen egunean behin, baina jolin, zema jende jokatzen du ez, etanak etortzek esan ez, uste nuen zaharragoa zinela. Eta, grazia hitzi da, non? Bai. Bai, galderetan sartuta pixkat, bueno, nik orain Josuk azaldu dela agian programak egiten dutela, agian kulpa ezin diogu langilei bota, baina zeinei okurritu zitzaion argazki bat jarri eta non dagoen galdetzea zeru bat ikusten den argazki horrekin. Hori da programaren akats bat. Datu iturriak lortzen ditugu, Wikipediakoak aipatu dudan bezala, baina beste batzuk dira argazki libreen repositorietakoak, eta bere garaian egon zan Panoramio izeneko tresna bat, argazkiak geolokalizatuta edukitzen zituena, eta handik hartu genituen Euskal Herriko argazkiak, edo mundu osokoak baita ere. Eta batzuk ez zeuden, argazkia ondo geolokalizatuta daude, baina, klaro, batzuk ez ziren argazki esanguratsuak. Eta errepasatu genituen eskuz, baina, klaro, igual dira 15.000 edo 20.000. Claro. Eta errepasatu ditugu batzuk eskuz, evidenteenak zirenak eta kentzeko, baina bakarren bat kolgatzen zaigu. Eta orduan, erabiltzaileak kexatzen direnean, orduan kentzen ditugu. Baina, klaro, lehenengo erabiltzaileak zeru hori ikusten dute eta asmatu behar dute Australiakoa dan edo Norvegiakoa. Eta, bueno, lankideen artean, aipatu dugu ere, horrelako galderek sortzen dituztela pikeak, eta badaude hainbat lankide, asteburu honetako 11etakoa azkena gelditzen denak. Zuen artean ere badezue pike hori, edo jokatzea zuen artean pixkat trampa da? Jokatzen du, eta hasi ginen bizkotxoa jokatzen, kafe ordurako bizkotxoa eta jokatzen. Baina ja utzi diogu, ja denbora asko da baita ere, guk hasieratik hasi ginelako baita. Eta gaina batzu beti irabazten dut, ez dakizuen enpresetan berdina gertatzen dan, baina gurean ere gertatzen da beti sorpresa gutxi goten da sailkapenean, orduan aspertuik gara batzu beti bizkotxo ematez, eta utzi diogu, bai. Galdera badago txatean, June. Bai, galdetuko duzuzuk? Kontua da ez du dala ulertzen galdera. Bueno... Eta agian zuk ulertuko duzu, eta galderaren zergatia ere agian ezagutuko duzu. Itxen, utzi bota ezu beste galdera bat eta orain ulertzen saiatuko naiz ni. Galdera hau. Hori, bueno, galdera da justu nik galdetu dudanekiko ere, hemen, bueno, Josu jakiteko nere aitaren galdera bada. Eta bera oso pikatuta zegoen aurreko astean zeru bat atera zitzaiolako, eta jakin behar izan zuelako Pittsburgh zen edo beste tokiren bat, eta oso pikatuta zegoen horregatik. Eguneko eta mairu dauka asmatzeko. Bai, oso pikatia da, eta gure familian beti irabazten duen pertsona hori da, 30 segundutan, 9 eta 10 ateratzen ibiltzen den. Nik ez da posible, nik ez du sinisten. Nik ez dara, eta gero nik azkar ematen dio danean, naiz eta gaizki egon. Hori da beste gauza bat, jende asko galetzen diuna, nola da posible jendeak 22 segunduan 10 asmatzea, eta hala da, batzuk asmatu egiten dute. Kontuan hartu baita ere, egunero milaka lagunek jokatzen dutela, batzuk altuntunera jokatzen dute, batzuk irakurri egin gabe. Altuntun jokatzen dutena 10 asmatzea oso zaila da. Estadistikak ez du ematen, bakarren bati tokatuko zaio akaso noiz honez, baina ez du ematen. Baina bai, batzuk hartu dute teknika oso bizkorra eta galderak irakurri gabe argazkiekin, eta segun ze galdera tokatzen zaizkitzun, hori ere ez da berdina ze galdera tokatzen zaizkitzun, baina galdera egokiekin eta jende egokiek bai asmatzen ditugu 22 segunduan 10. Eta doi fe. Asmatu egiten du, ez dira trampak. Eta, bueno, gaur egun jarraitzen du aplikazioak noski martxan, badakizue gaur egun zenbat jende dabilen egunero galdera horiek erantzuten eta aplikazioan sartzen? Aurreko astean jokatu dute 54.000 lagunek edo olakoren bat. Hori da demoraldi honetan 54.000, 53, horre inguruan dabil. 5 urtera, hori kopuru hori daukau. Euki genituen lehenengo urtea betetzea hartzela, pandemia ere bazen, eta hor garai fuerteagoak, 80.000 lagun izan zen rekorra, okerrez baldi banago, lehenengo aste batean, eta geroztik más o menos hor mantendu da, 50, 60, 40, bueno, urte garaian arabera ere gehiago edo gutxiago jokatzen da,
Egia, bai, jende batek, noski, utzi indio jokatzeari, eta gero jende berri bat sartu da, eta beti dago ordezkapen bat. Inoiz partidaren bat jokatu dutenak, eta hori da pixkat 5 urte hauetan, hau dala eta publikatu ditugun datuetan esan duguna, 220.000 lagunek jokatu dute gutxienez partidaren bat. Beraz, bueno, Euskaldun asko gabiltza egunero hor pikatuta eta gure artean lehian. Bai, kopuru handiak dira, esan da. Euskarazko aplikazio bat izateko, ez dakit beste euskarazko aplikaziorik egongo den, horren beste instalazio lortu dituenik. Egongo da bakarren bat, pentsatzen dut, baina bai, euskarazko datua izateko datu harrigarriak izan dira, esan da. Ba, Josu, pixka bat bukatze aldera bai galdetu nahi nizula, bueno, 5 urte igaro dira, eta ez dira urte gutxi, esan duzun bezala, eta, bueno, momenturen batean, geldituko zarete galderarik gabe, edo horrengoz zakua, geroz eta gehiagora doa? Galderak esan dizut, sortzen ditugu esprinka edo, noiz hemen jartzen gara, eta egiten ditugu galderak, edo dauden sortak berretzen ditugu, zegoen dela 5 urte famatuak zirenak, igual gaur egun ez dira, bueno, gaur egun beste batzuk dira famatu baita. Baina, bueno, galderarik gabe ez da gigatuko gare, baina egunan behinen zikloa agurtuko da, bai, laizter edo egunen batean bukatuko da, egunan behin bera. Edo berriktasunen batzu sartu nahi dizkiogu, edo beste estilo bateko dinamika sortu eta bar. Baina, bueno, uste du kontzeptu batzuk balio dutela beste gauza batzuk egiteko ere, hau da, egunean behin bakarrik izatea. Uste dut hori, bueno, geroztik sortu dira, Wordle eta olako gauza batzuk ere, bueno, geroztik mundu mailan ere sortu dira, ez? Pixka bat interneta daukan mugari gabeko eremu bada, baina, bueno, eremu hori mugatu dezagun egunean behin gauza bat egitera. Eta horrek eman die zenbait aplikazio hori eta zenbait dinamikari ikutu bat, gu uste dugu hori ere izan zala gurean puntu hon bat, egunean 2 minutu dira, eta bueno, sartzen zarenean sartzen zara, eta egiten duzunean egiten duzu, eta ez du bestetik eskatzen. Hori uste dut puntu bat badala. Eta gero baita ere jendeak ja alta eman du bere taldetxoa sortu ditu, ja, klar, aplikazioan badauzkagu famili mordo bat konfiguratuta, lantokiak, kuadrillak, eta hori ere bere horretan bada sare bat aprobatxatu nahiko genukeena, segurazki beste zerbait sortzen dugunerako, baina ikusiko dugu. Bueno, gu beraz, adi egon beharko gara, ea beste aplikaziorik sortzen den, ea gure artean ere beste lehiaren bat sortzen dugun, eta, bueno, Josu, izan daitezela behintzat, beste 5 urte gehiago egunean binekin. Ea, noaino iristen garen. Eskerrik asko, nahi Eskerrik asko. Eskerrik asko. Urte berririk ez da, urte berririk ez da. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, aldu den Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea beziki queer baita, eta transidentitatea beziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, bueno, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno,
10 urte zentsatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados. Hola ginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutza ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela, bueno, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraetan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz dioeten gien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta gana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza ez zela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Bai. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten utalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Ez dira betiko garai honenak, azken finean izaki hutsak gara, marearen ostean datore kaitza, uda berririk az guretzat. 20 urte. Desberdina zen duela 20 urteko Euskal Herria. Aldaketekin hasi zen 2004 urtea. Imazek Arzaius ordezkatu zuen EAJ-ko zuzendaritzan, 23 urteren ostean. Itoiz urez betetzen hasi zuten protesta artean. Eugenio Etxebeste, Antxon, Donostiarra, etxera itzuli zen, 29 urteren ondoren. Batxilla Urruti pastoral erregenta hil zen, Zuberoan. Etak, Katalunian ekintza armatuak egiteari utziko ziola iragarri zuen. Bernardo Atxaga eta Garik aitormena ikuskizuna prestatu zuten. Elurrak arazo ugari sortu zituen, eta bapatean martxoak 11 iritsi zen. Gaur, 20 urte betetzen dira Al-Qaedaren Madrilgo atentatutik. 2004ko martxoaren 11an, 4 trenetan lehergailua jarri zituzten. 183 pertsona hil zituzten eta 2000 zauritu eragin, Espainiaren historiako atentaturik larrienean. Mundua jautsi zaigu gainera, baztanalun baino lehen. Goizeko 7:26 eta 7:40 artean, trenen erabileraren puntako orduan, 10 leherketa gertatu ziren ia aldi berean Madrilgo 4 trenetan. Ikasleak, lanera zihoazen pertsonak, trenetako langileak, erosketak egiteko trena hartu zutenak, aldi eta jatorri askotariko biktimak. Bai zindagizut, ez dizuda baina izgazurrik esan eta zaudaziur. Atentatua hark dena aldatu zuen. Aldatu zituen biktimen eta haien ingurukoen bizitzak. Aldatu ziren garraio publikoetako segurtasun neurriak eta aldatu zen Espainiako testuinguru politikoa. Martxoak 11 Aznarren gobernua eraitsi zuen. Buscaba una masacre en España eta ha conseguido su objetivo. Que ninguna línea de investigación va a ser desechada. Nadie tiene ningún tipo de duda de que ETA pretendía un atentado antes de las elecciones. Hauteskunde orokorren hurbiltasunak guztiz baldintzatu zuen egoera.
Atentatua gertatu eta 72 ordura izango baitziren. Inkesta guztiek zioten Jose Maria Aznarren Pepek irabaziko zituela berriro, baina atentatuek hori hankaz gora jartzezaketen. Espainiako gobernuko orduko presidentea beldur zen. Eraso jihadista bat izan bazen, agian lotura edukiko zuen Irakeko gerran esku hartzeko erabakiarekin, eta martxan jarri zuen gezurraren makinaria guztia. Etari egotzi bertzitzaion. Martxoaren 11ko goiz hartan zehar, gobernuko ordezkari garrantzitsuek, hala nola Angela Zebes barne ministroak eta Eduardo Zaplana ministro bozeramaileak adierazpen publikoak egin zituzten etaren egiletza azpimarratuz. Gerora jakin genuen, presidenteak berak deitu ziela Espainiako komunikabide nagusietako zuzendariei atentatuen atzean eta zegoela pertsonalki jakinarazteko. Qué monstruosidad. Qué espanto tan grande. Y nuestro primer recuerdo, el primer recuerdo del gobierno, al que represento como lehendakari del gobierno vasco, es para las familias, es para las víctimas, que aún no conocemos quiénes son. Realmente cuando ETA atenta, cada vez que ETA ha atentado y atenta, se rompe en 1000 pedazos el corazón de los vascos y vascas. Porque el pueblo vasco ha sido, es y será un pueblo civilizado. Por favor, que no se hable nunca, nunca más de terrorismo vasco. El terrorismo es de ETA. Y un vasco de buen corazón, un vasco con dignidad, jamás se le ocurriría matar ni extorsionar a nadie. No son vascos, de ninguna manera, quienes cometen estas atrocidades. Son simplemente alimañas, son simplemente asesinos. ETA, estoy absolutamente convencido, está escribiendo su final. Estoy absolutamente convencido de esto. Porque es increíble que en el siglo XXI nadie pueda pensar que se pueda defender nada pegando tiros, matando y extorsionando a los demás. Decía Sofía Sol, y es verdad, que no cabía en su cabeza que unas personas puedan matar a otras para defender nada, para defender ninguna patria, para defender ninguna idea. Yo estoy absolutamente convencido de esto también. ETA está escribiendo su final. Las atrocidades que está cometiendo nos repugnan. Juan Jose Ibarretxe lehendakariaren hitzak entzun berri ditugu. Berak ere, etari egotzi zion erasoa. Goizeko 9 eta 35 ziren hitz hauek esan zituenean. Hitz egin zuen lehenengotarikoa izan zen. Sabin Etxetik egindako agerraldi batean, Josu Jon Imazek, garai hartako EAJko presidentea zenak, zera adierazi zuen. Sarraski hau eta denaren adierazpen gorena da. Oinaze sortzaile bat, baita demokraziarentzat eta elkarbizitzarentzat mehatxu bat ere. Goizeko 11:05 gutxietan Atotxako estazioan era kontrolatuan lehergailuak indargabetzen adituak diren teknikariek bomba bat lehertarazi zuten. Lehergaia zuria zela ikusi zuten. Eta ez titadin bezala, titadin kolore gorriskakoa baita. Etak erabili ohi zuena. Etaren egiletza zalantzan jartan zuen horrek. Martxoak 11 hartan, artezilarien buru Juan Jesus Sánchez Manzano komisarioak adierazi zuen bezala. Abertzaleak ez du kontenplatzen, ezta hipotesi bezala ere, gaur gertatukoaren atzetik eta erakunde armatua dagoenik. Eguerdiko ordu batak ziren eta Arnaldo Otegik publikoki esan zuen, eta askotan errepikatu behar izan zuen, atentatuaren atzean ez zegoela eta, baina gezurrak ordurako dimentsio handia egia zuen.
Arratsaldeko lehenengo orduetan, Alcalá de Henaresen topatutako furgoneta batean, goma bieko lehergailu hondarrak, detonagailuak eta koranari buruzko arabierazko kantak zituen zinta bat aurkitu zituzten. Hori hiruak aldera gertatu zen. Hala ere, gobernua horren jakinaren gainean egonda ere, arratsaldeko 5:08 Ana Palaziok, kanpo arazoetako ministroak, telegrama bat bidali zien atzerriko enbaxada eta ordezkariei, etaren egiletza berritsiz. Eta horixe bera egiten jarraitu zuen hurrengo egunetan. Hurrengo egunean, ostiralean, askok esperotako deia iritsi zen. Seietan, etak garara deitzen du. Telefonoaren beste aldean dagoen pertsonak erredakzioarekin hitz egitea eta bere ahotsak grabatua eta egiaztatua izatea eskatzen du. Argi uzten du. Etak ez du inolako erantzukizunik atzoko atentatuekin. Egun hartarako deitutako manifestazioek leloz aldatzen dute. Kaleetan, egia jakin nahi dugu oihukatzen hasi zen jendea. Larun bata iritsi zen. Orduko etxe hontako kazetariek dioten moduan, triste, baina egiazko informazioa ematea zarro. Hala eta guztiz ere, Azebes ministro 3. aldiz agertu zen etaren hipotesia azpimarratzeko. Islamistak aipatzen zituzten adituen iritziak alde batera utzita. Nicolas Sarkozyk bere homonimo frantsesak adierazi zuen eta jada etzela lehentasunezko hipotesia. Eta etxe zuriak Euskal Erakundea aipatzea saiestu zuen. Geroago, BBC telebista Katel Britainiarrak jakinarazi zuenez, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak deitoratu egin zuen Irakek inbasioan eta okupazioan Espainiaren baldintzarik gabeko babesak Madrilgo atentatua eragin izana. Kazetariak esan bezala harro, informazio zurrunbilo horretan egiaren bila. Batzuk, deskantsatzeko tarte ere izango zutela uste zuten. Azken finean, hurrengo egunean, hauteskundeak ziren, eta lan egun luzea izango zela, aurre ikusten zuten. Baina lasaitasun hori laizter amaitu zen. Eguerdian, harridura eta amurrua. Polizia batek eta haren semeak Angel Berrueta hil dute. Atentatuaren biharamunean, Europa osoa unkituta zegoela, ordu batak aldera,
Eduardo Zaplanak berriro dio kameren aurrean ikerketa lerro nagusia etarena dela. Gezurra Valeriano de la Peña Salamankako poliziaren etxera iritsi zen. Bere emaztea, Maria del Pilar Rubio Martínez, Angel bizilagunaren okindegira jetzi zen. Angel Berrueta Legaz, Iruñeko Don Ibane auzoko San Juan okindegiaren jabea zen. Mari Carmen Mañasekin ezkonduta zegoen, eta 4 seme alabaren aita zen. Maria del Pilar okindegira sartu zen. Etaren aurkako leloak zituen kartel bat jartzen saiatu zen. Angelek ez esan zuen. Eta horrek eztabaida gogorra eragin zuen Maria del Pilarrekin. Militar baten alaba zenarekin. Ordura arte, Berruetak krespoi beltz bat jarri izana, biktimei elkartasuna adierazteko ez omentzen nahikoa. Hile egingo dut puta seme hau esanez, atera zen emakumea saltokitik. Minutu batzuk geroago, bere senarra, Valeriano de la Peña, polizia, okindegira joan zen, bere seme Miguelekin batera. Errebolber bat eta labana bat zekartzaten. Valerianok 4 tiro jozizkion Angeli, eta semeak labankada bat eman zion gibelean. Ordu biak aldera, agenteak poliziaren buruzagitza nagusira deitu zuen, bizilaguna hiltzuela jakinarazteko. Berruetarrentzat ames gaiztoa hasi berria zen. Aitziberrek, Angeleen alabak, honakoa zioen atzo berrian emandako elkarrezketan. Erantzunkizunik handiena haiena da. Nire aitaren hiltzaileak 2 izan ziren, aita eta semea, baina erantzunkizuna Espainiako gobernuarena izan zen. Gertaerak gehiago ikertu izan balira, ez balute esan lehen unetik eta izan zela, etzen hainbeste berotuko giroa. Komunikabide askok beren erantzunkizuna izan zuten, ez zutelako zabaldutako egiaztatu. Jose Maria Aznar presidenteak esandako lehen gauza errepikatu zuten. Hurrengo urtean, uztailean, Angel Berruetaren heriotzagatik epaiketa egin zen Nafarroako probintzia auzitegian. Eta Valeriano de la Peñari, hilketa delitu baten egile izateagatik, 20 urteko kartzela zigorra ezarri zitzaion. Haren seme Migueli aldiz 15 urteko espetxe zigorra. Eta haren ama Maria Pilar Rubiori 10 urtekoa. Bultzatzaile edo sustatzaile izateagatik. 3 kasuetan, arrazoi ideologikoengatik jardun izanaren astungarria jarri zitzaien. Zigorra jaso arren, Maria Pilar Rubiok helegitea aurkeztu zen justizia auzitegi nagusian, eta 2005ko abenduan atera zuten espetxetik. Urtebete geroago auzitegi gorenak absolbitu egin zuen, ez baitzen frogatutzat jo, hilketan eragina izan zuenek. Angel hil zuten egunean, martxoaren 13an, Abu Dujan al-Afgani, Al-Qaedak Europan zuen bozeramaile militarraren aldarrikapena iritsi zen. Atentatuen egiletza bere gain hartzen zuen. Zalantzarik ez zegoen. Al-Qaeda
izan zen. Eta horrela, giro horretan iritsi zen igandeko hauteskundeak. Baina tragedia batek beste bat dakar. 12:00 Hernanin igandean martxa bat abiatu zen Iruñako hilketa salatzeko. Ertzainak kargatu egin zuen, eta Kontxi Santxiz bihotzekoak jota erortzen da. Familiak laguntza eskatzen du, baina polizia agente batek ez dita xola erantzuten die. Eguna amaitu zen. Hautetsontziek argi diote. Agur Aznar, azkenean. Baina ez dago ospatzeko gogorik ez da indarrik ere. Inoiz ahaztuko ez diren 88 orduren ostean. Hauteskunde haietan parte hartzea 8 puntu igo zen. Boto transferentzia izugarria gertatu zen beste alderdietatik alderdi sozialistaren gana. Horrela, Zapaterok 2000 urtean baino 3 milioi boto gehiago lortu zituen. Gezurrak, beraz, zenbait sektoretan funtzionatu zuen bai, eta horregatik iritsi da gaur egunera arte. Ezin dugu ahaztu testu ingurua oso aproposa zela. Ezker Abertzaleko egitura eta erakundeen ilegalizazioak, dena da eta estrategia muturrera eramatea, nazioarteko babesa, atxikimendu konstituzionala, hauteskundeak atentatuetatik hain gertu izanak soilik eragin zuen kontzientzia piztea. Zer gertatuko zen hauteskunderik gabe?
Apoloren eskifaia ilargira heltzea bezala, edo Elvisen eriotza bezala, edo azken egunetako Kate Middletonen desagerpena bezala, oraindik konspirazio guneak gertatzen dira, bai gurean eta baita gure mugetatik kanpo. Gertaera eta haien egiletza eta kronologia zalantzan jartzen dutenak. Duela 20 urte, gaurko egunez sortutako konspirazioaren teoria hori handi egi, eta martxoaren 11ko ondorengo agertokia biktimei erreparazioa eta justizia ekartzea ahaztu zuen borroka politikoa bihurtu zen. Beraz, hemendik bigarren kafetik gure aletxoa duela 20 urte gertatu zena zuengana iristeko eta gure aletxoa besarkada bat bidaltzeko eraso horietan hil ziren guztien familiei, baina baita hurrengo egunetan hildakoen familiei ere. Izugarria izan zen eta ez dugu inoiz ahaztuko. Bide batez, eskerrak eman behar dizkiogu garai hartan garan kazetari lanetan aritu ziren kazetariei, egun horietako kronika hain fin eta hain txukun eta hain egiari zor egiteagatik, eta eskerrak eman behar dizkiogu Xabi Zeberiori, bere post-diskoko soinu bandak lagundu gaituelako erreportaje hau osatzen genuen bitartean, beraz, beraiei ere gure eskerrak. Eta konturatzerako 12ak gerturatzen ari dira, beraz agur esateko unea iritsi zaigu, bihar ere hementxe izango gara egunero bezala, 10 eta 5 bihar Maialenteia bide etorriko da, eta Disneyko gaizkileetaz arituko gara. Gaizkile horiek osatzeko Disneyk erabiltzen duen musikaz, ze agian ez zarete inoiz konturatu, baina musikak ere eragin handia dauka, Disneyen eroi eta antieroiak desberdintzeko. June, ez jarri horpegi hori? Ez que ezin dut iturri. Ja, baina gero jarriko dugu webgunean.
Bale. Bale, baina... Eta orduan entzungo duzu. Entzun, lehenago. Lehenago entzun nahi duzu? Orduan etorri? Orduan ezin dugu denboraren makina asmatu june. Gero entzungo duzu. Bueno, gero entzungo duzu, badakizu guk Bigarren Kafea streaming bidez ere eskaintzen dugula, eta gero ikusgai egoten dela YouTubeen, Twitchen, Facebooken, Twitterren, leku askotan, beraz, gero entzun. Maialen Tellabide etortzeaz gain, Olatz Artola ere etorriko da, bizi bisexualitatea proiektua aurkezteko, bisexualen euskal komunitatea sortzeko asmotan jaio zen proiektu hau, eta proiektuaren nondik norakoak aurkeztuko dizkigu, tartean bisexuala naiz txartela, identifikazio txartela. Bihar kontatuko digu hori, Iker Rodriguez ere gurean izango da, eta 1000 kontutxo gehiago ditugu zuekin aipatzeko, beraz, bihar ezaztu, hementxe, egunero bezala 10:05, naiz irratian, egunero bezala, beraz, hemen fin, gure etxeteko kideak egoten diren bezala, fin etorri gurera, ze prest daukagu biharko saiotzarra. Bitartean, 12 arte, giro honekin oso bat datorren Iker Lauroaren negua entzungo dugu. Eskerrik asko guztiei. Zuzerua elurte zina egin negua sandaliak ez dituzuken du urtaro izoztu honetan zehar baina gaur agian itzuliko zara berriz leioak zabalik utziko ditu zuretzat. Zure behotz horietan islatzen duzun orzaren benetan haizea bazterretatik sartzen eta zu berriz ezara ausartzen baina orain negoak astintzen laguntzeko gogo heldu eta besarkatu nazazu nekatu naiz sabaian izarrak marrazteaz ondoren zuk brotxakada batez ezabatzeko nekatu naiz sabaian izarrak marrazteaz ondoren zuk gainetik margotzeko astindu ditu lurrikarak gure arteko bide bareak bi urte bete dira ustu ninduzunetik bi urte bete dira ustu ninduzunetik. Keep calm and Bigarren Kafea.